da nire azken kantaldia. Lekazpin egin nuen, sekulako jendetza egon zan, gogoratzen naiz. Eta hori izan zen aprilaren bukaera. 79an. Bai. Bueno, eta kantaldi horrek ere badu zerbait berezia, ze ordurako zuratzetik zebilen polizia, eta uste dut hile orrazkera eta kolorea aldatuta eta joan zinera badezpada. Bai, ordurako ni negon Ondarrun etxe batean gordeta. Etxeko andreak esan zidan. Nik lagunduko izut kantaldi hortara, bai, baina nola jongo naiz ni beldurrez eta horreztu ingo dizut nire manera batean ikusiko duzu eta inok ezaitu ezagutuko. Bidean bederen, geroan zaudenean, eta gero berriz hartu eta ekarriko zaitut Ondarrura. Eta hola egin genuen, berak hilak tintau, moreno, eta ez dakiz zer jarri zidan, eta bueno, joan nintzen eta kantatu nuen, ni ere harrituta, inorrezala etorri, zeren Bizkaian alere bazebilen jentea, polizia edo nire atzetik ere, eta Gipuzkoan ikusten denez, ez egon vigilantziarik, eta kantaldia hori egin nuen harrigarriki, bai. Bueno, Ondarrun 3 hilabete eman zenituen, ezta? Bai. 3 hilabete. Sekula ez omen dozu antxua gehiagoian? Ui, bai, izugarria. Temporada zen, eta horrego nintzen orduan 3 hilabete. Bueno, jo dezagun apur bat atzera. Zergaiti zebilen polizia zure atzetik? Nik lagun bat nuen Basauriko kartzelan. Joan nintzen bizitatzera, tokatzen zitzaidan bizita. Eta bueltan norbait zegoen ere zai. Eta esan zidan, begira, bere mutilaguna. Zuke ezagutzen zenuen? Bai, erituta zegoela. Behar zuela medikamentu batzuk. Eta lagundu nion medikamentu horien bilatzea, Bilbora joan ginen, mediku bat ezagutzen genuen, abertzalea, eta joan ginen aregana, eman zizkigun zer medikamentu behar zuen, gutxi gora bera, bere Andrea gaiago azekien nolako zauriak zituen, eta orduen eman zigun medikamentuak, eta ni etxera nengola heltzeko, ugaon, nire auzuko bat atera zen, eta esan zidan, Maite, torri honera. Hemen ezara joan behar etxera. Gelditu zaitez nire etxean. Halakoren baten, iparraldera alde egitea erabakitzen dozula? Bueno, ni egon ja situazioan ikusi nire laguna ja kartzelan zegoela gauza berarekin, akusazio berarekin, 3 hilabetean hori dena ikusi nuen, eta orduen ez nuen beste remediorik, bestela ni ere kartzelara. Orduen kartzelara ez joateko esan nuen, exiliora. Abiatu, hemendik abiatu zinen? Bai. Gauden herri honetatik, Bermeotik. Bai. Nork ekarri zintuen ona Bermeoraino eta gero hemendik aurrerakoa? Hori ez dut esango, Lagun batek, baina apaiz batek uste dut. Bai, eta ekarri ninduen onera, eta gero hemen ez dakit goizean zen edo gauean, baina itxason... Edozi modutan ilunetan? Ilunetan, bai. 1979ko uztailaren 9an. Hori da. 26 urte egin baino, 3 egun lehenago. 3 egun lehenago, bai. Orduan exilioa joan nintzen, pasatu, barko hartu, esaten den bezala, itxasontzi hartu, eta Baionara eraman ninduten. Ez dakit, neska hau ezagutzen duzun? Bai. Irune da. Irune, zuzara. Irune. Jobe. Zu Baionara eraman zintuen patroiaren alaba. Ai, bira. Jo. No me negarreziminko nozu? Irune, zuk askotan entzungo zentzen aitari etxean kontatzen Maite zelan eroan eban, hori guzti hori? Bai, askotan, sarri konta dau. Zelan, ontzira berak bakarrik zekien ontzi barruen zegoela, eta, han sartu eban beran kasetan, manta bategaz zapata uste dut, beran oitzoa edo gauza oso txikian logiten ebeen, eta tapegin bertan egin eban, eta gero Baionara heldu zenean, meti Baionara, zekin inopez motorrien, Baionara heldu zenean, gizon biri konta utzien berak zelan txori bat dagoela kaseta barruan. Makinistiri eta poiazari, motorreko gizon biri. Eta zelan txori bat, zelako txori bat, non txori bat, etorri nigaz. Torduen sartu ziren kasetan eta manta altza eban, da zelan egin dozu hau, zelan ekarri dozu hau naino, da zer egingo dugu orain. Eta nazi ziren danak urduri,
eta bertan portura heldu zirenien bebai, gauez heldu ziren, eta hitze kontaten da beti, zelan kojo bat egon zan muelien, da Maite, arek kojuek tipo txarradako, da Maitek erantzun eutzon, bai, piguri hori ez da santo, ez da parte honekue. Dorduen anitzaroten egon ziren, Ostabere agertu zen manku bat. Orain manku bat, bai, hau zer da, oza... Elbarritu guztia? Ba, elbarritu guztia bertan, erran guztiak. Eta azkenien, maleta bota ebien portura eta non hor agertu zanan, eta bajatu ebien Maite azkanegoko momentuan. Pues hori ez dutuko goratzen, hain nerviosa egongo nintzen. Bai, eta gero, eurek atunetara joan ziren. Orduan egin ebiena da, Baionara heldu, Maite itzi, eta gero atunetara joan ziren. Eta atunetara joan zanien, Amari irratitik, zorreke guk eukitzen genduen etzien irrati berezi bat, komunikateko onda laurrekoa, orduan Amari mezu bat bialdi eutzon esaten, txoria, sano, salbo, heldu da. Ze sorpresa, eman diozue. Eta gogoan daukazu zer esan utzun Irunen aitak bere kamarotean sartu zintuenean? Bai, esan zidan dira, hemen ez da sartu sekula ere emakumerik. Zuzera lehena. Lehena, bai. Jo, bizu sorpresa, ez nuen hori espero, begate. Da, bera, oso gogo handia dauka zeu ikusteko. Bueno, iongo naiz, iongo naiz. Apurtzu be, makali dabil, gaurran entsalada preparaten ikusi dut, lako emozioak eta bizitzeko, ez dago oso gogor. Izugarria izan da, niretzako hau. Eta ez duzu izango gogoan, itxasontzia zelangoa zan, edo zei zen eukan, hori seguru asko Irune jakingo dau. Itxasontzian izena karnabal da. Herri honetan, itxasontzi hori, edon hori esan, niri izena, inop ez daki horma etxean nahinik, ni nahi Anton Karnabalen alabie. Famatua, benetan, arrantzan, izan dalako arrantzale oso trebie eta marka guztiak apurtzen ebena, bera joaten zan beti bakarrik itxosora, beste kuadriak beste helko batera joaten zirenien, bera ausarta zen eta berak, arrantzan asko egiten eban. Da ganera, abertzale zintzue. Maite, orduan, Baionara heldu zinen, eta han, erdi galdutan, oraezean ibili zinen, egun batzuk eta aste batzuk oso, eskasamarra pasatu zen. Eraman ninduten etxe batera. Eta ziren, jente batzuk nik ez dituen ezagutzen, eta hori ziren langile diaren zera, baina kuriosoa da oso diferente gu Euskaldunen gandik. Eta orduen ez nintzen sentitzen bat ere ongi haien etxean, bat ere. Eta gero Euskaldun batzuen gana joan zen. Hori Euskaldun batzuen etxera joan nintzen, haien etxean egon nintzen gero, Parisera joan arte. Paris aitatu duzu? Da uste dut maleta gorri honekin abiatu zinela Parisera? Bai, hori da. Ez duzu izango gogoan barruan zer zen eraman, baina ilusioz beteta joango zinela bai? Bai, bakizu joan nintzen Parisera etorri ziren bi neska, oinatikoak bi neska etorri ziren, eta orduan bizitatzea, ni negon etxera. Eta orduan ni hor negola eta zein behar duzu, ez dakit. Eta gero negon ni pizka desorientatuta. Nahi nuen frantsesa ikasi, derrigorrezkoa, eta ez nituen bilatzen klaserik. Orduan neska horiek etorri ziren, oi Maite, hori dana nahi duzu egin, etorri Parisera. Paris, bakizu, maiatza eta 78 gero zegoen pilpilean, Parisen zegoen segulako giroan, eta orduen, esan nuen, zuekin noa, orduen haiekin jarri nintzen, maletakin, biztan dena, aliatu nintzen Parisera, haiek etorri ziren ere bila, eta gero, ez dakit, egun batzuk egongo nintzen haien etxean. Esan dugu, 79an, hemendik alde egin zenuela, Bermeoko IESetik, 45. urte horrenean, Bermeoko topaketa. Jo, izugarria. Jo. Oi, ze ondo. Nik 3 urte neukazan orduan. 3 urte? Pentsa.